Isabel Olabe naiz, Elizondokoa, Baztandarra hasta las Trancas. 4 seme-alabak ditut, egunero Nazional 121a errepidea erabiltzen duten horietakoa. Iruñan, Nafarroako Unibertsitate Publikoan lan egiten ditut. 8 urte daramatzat Baztango udalan Upeneko zinegotzi bezala. Gustatuko litzaidake Baztan nire seme-alabentzat aukera bat izatea. Zerbitzu hoberenekin eta etorkizun hobe batekin. Baztanen gelditzea aukera bat izetia. Eta Baztanendako lana eginez beren aitetxe egin zuten bezala. Gure baloreak gardentasuna, eraginkorra, kudeaketa, bertzen egindako lana eta bertzen esfuertzua errespetatzen eta helburu bakar batekin, baztandarren ongizatea lortzea, bai gaurkoak, bai etorriko direnak. Rekurtso guztiei errespetu osoz erabili nahi dugu, baitere modu efikazena. Baztan kontu nahi dugu, baina sobre todo onena duena Baztanek, hau da, baztandarrak. Zer gertatuko da, Baztango 6 herri txikienak ustutzekin lana, etxebizitza, zerbitzuak ez izateagatik. Baztanen bizitzeko hemen bertan lan egin behar dugu. Ongizate handia lortu, eta horrela, Baztan ireki eta eskuzabal izango gara. Gure kezka handiena enplegua da. Kalitatezkoa, duratzailea, hau da importantena, gazteak Baztan aukeratzeko beren biziko proiektuarentzat. Alde egingo dugu edo zein industria proposamenarengatik errespetatzen duena ingurumena eta arauak betetzen dituena. Denak erakarriko dute lanpostuak, aberastasuna eta ongizatea. Ta hau da formula magistrala baztandarrek Baztanen gelditzeko. Udal administrazioa herritarren hurbilen administrazioa da. Navarra sumako zinegotzi guztiak Baztanen bizi gara. Baztanen bizitzea norberaren aukera pertsonala izan da. Gure familiek hemen bizi dire, gure lehentasunak bertan daude, ez dugu bertzerik. Baztanen ditugu gure sustraiak eta Baztango zoko guztietan sakonduko gara.